urteko berrikuntzen artean, esan nahi du 3 eta 7 urte arteko eskolak, lehen mailako eskolak egongo direla Bidebietan, Martutenen, Amaran, bai Larramendi eta bai Olaetan, Loiolako Erriberan eta Aietan. Bestetik, irakasgai berriak eskainiko dira ikasketa arautuetarako sarbide probak prestatzeko, musika eta mugimendua 3 urteko haurrentzaten eskainiko da, orain arte 4 urteko haurrentzat eskaintzen zen, eta unibertsitate ikasleentzako talde instrumental berriak ere, bai hariak eta bai haizeak eskaini nahi dira, hori unibertsitatearekin batera lantzen ari geran zerbait da, eta azken berrikuntza entzunaldi aktiboa, irakasgai berria eskainiko da Atotxako egoitza nagusiak. Oso laburren eta oso importantea da, matrikula edo inskripzioa emateko epeak diala apirilaren 27tik maiatzaren 9-ra.